Gaurko saioan itsasoa oso presente izango dugu, bai. Arraina egingo dugulako? Ez. Bi musikari izango ditugulako eskafandra taldekoak, bai. Lekeitxiarrak dira, Joseba eta Iban, eta itsaso barruan murgilduko gara. Kaixo launak eguerdion, eta upa Joseba eta upa Iban, ongi etorri. Arratzaldeon. Arratzaldeon, eguerdion, arratzaldeon, bai. Zer modu zaudete? Ondo? Zukaldatzeko presetorri altzeate? Bai, a ber, zehoz ikasten dugun. Zehoz ikasiko, ie onda hemen, ez da, Joseba? Bai. Sonaten nago. Sonatzeik, bale. Ondo moitu zin labana, eta gero gaina gitarra eta guzti etorri zate, gu irrikitan gaude zuei entzuteko. Bakit zu gitarrista zehala, zua botza, bestia nun daude? Eskafandra taldeko beste kidiak, urpekaritzan gehatu dira, o karramarro garrapatzen, edo... Ensaiaten. Ono hori zeto gaten eta kontzertuen aurretik. Kantak ikasten, bidali. Guia badaki guzti salta, suerte. Bueno, eta zukalden esan dagoa, izen musibiltzaiz, Iban? Bueno, lau plater basiko, eta ez nazu urteten asko hortik, así que gaur ikasiko zeu zer. Bueno, gaur, ata ingo deu, errez eta berezila, atan bularra, ikusiko zuen 3-4 gauza lagungarri, eta aldi betian... Paitxia lekitxon. Paitxia, nola? Paitxia. Paitxia, vale, paitxia prestatuko deu, guzurrik ez esan nahi, Bueno, lagunak, ingo deuna da ondo basa, ata prestatu, eta aldi berian gero musika pixkate, bai, ados? Earra saioa datorrena. Bueno, lagunak eta pikote, esan duen bezala ata prestatuko deu, ikusten dezuen bezala hemen atan bularra dakau, koipe mordoba daka, eta ingo deuna da, koipe honen bi eren edo hola kendu, gehiagi ez eukitzeko, eta gero ingo deuna da markatu, sartaian, gatza eta piperra botako jo fundamentuakin, lehendabizi koipe aldetikan markatuko deu, ez dio botako olioikan, zeatikan beak askatzeu. Beak askatzeunakin nahiko izangoa. Gero, guelta mango deu, bi aldetatikan markatuko deu, ez da gehiagin behar, Bueno, hau izatea solomeioa esela, batzu jasko inda, bestie gutxinda. Guk ez dugu gehiagin gogo. Baina, geho, gutxinda da honian, gertatzeana da, platera aratzen bazu azkar, odola botatzen hastea. Orduan zeiten dugu, markatzen deunean, txillarrezko papelian usten dugu momentu bat, odoloiek ateatzen dira eta gaina berua barroaino sartzea, bi gauza ditugu. Eta hola ingo dugu, geho plateraratzeko. Baina, esan deun bezala, hau plateraratu baino lehenua, hau ila bukaeran inbiar deula, inbiar ditugu desente osagai plateroi aberazteko. Honekin ingo deuna da, ospinetako bat. Hemen dakaun rukula txikituko deu, limoian birrindura eta zukua botako jo, tipulinare bai txikituta, olioa botako jo, gatza, eta hori erabiliko dugu plateran gainetik botatzeko. Hemen dazkau patatak eta udariare bai. Eta gurina, udaria nola esatek? Madarija dakau hemen bai. Eta hauekin ingo dituguna da labian erre. Ontzi baten jarriko ditugu, udaria zurituta, ingo dugu lau pusketetan, pusketa horiek erditikan, honen tamaino antzeko izateko. Eta gero ingo dituguna da, hauek erditi moztu, eta dena gurina gatzakin, labian erre. Bale, bazkau patatak, bakau alinua, eta gaztanberakin ebain behar dugu gauzatxo bat. Oso simplia, gaztanberai botako dugu piperra, gatza, olioa, pixka krematuko dugu, eta hoi utziko dugu olaxe, plateran azpin jartzeko. Eta hoi gutxi balitz, marmela bat ingo dugu manguan are bai. Hemen dakau mangua, ospina eta estilla. Ingo dugu mangua zuritu, laukitxuak atea, sartaian goxatzen jarriko dugu, esti pixkatekin, ospin pixkatekin, eta dena ondo konfitatzen danian, platera aratuko dugu, azteko eta behin, gaztan bera behian, geho patatak eta nudarek laungarri, geho jarriko dugu aragila, eta bukatzeko, botako dugu marmelada, eta ospinetakoa. Ados? Derra, bai. Bertxo gota derra, Bain lanian jarri bergea. Venga, hemen jartzeko lanian, behitu, bitako batek, mango hau zuritu eta laukitxo gatea. Ongi?
Zuri gailua berdezu, hola banakin moldatuko zeate? Zuri gailua, igual. Zuri gailua, venga. Eta hemen basekat beste zuri gailua, eta madarilla gatze zaik. Vale? Madarilla zuritu, bihotza kendu, eta esan duen bezala, lau pusketetan da lau oiek orditikan. Ados? Vale. Venga, eta nik ingoetena da, bitu, ontzilla prestatuko patata eta gurinakin, eta hemen jungo gara, txerreki txarraka. Bueno, bikote, talde berrilla ez da, labian sartuta dago, diska goendik ez latea, ustete, ala esan die behintzat. Bai, hori da. Formi moten goze proiektu barrezari. Eta, bueno, espero da hostian ja disko barreza kaleratzia. Momentuz 3 abesti urten dabe eta posik emaitza. Betu, 3 abesti atea dira eta bideoklipak badaudere bai, ez da? Hori da. Eskanin musikiaz gain, iruditeri bat sortu nahi xan dugu, eta bai, gaur egun hola izatea gaina, ez da? Leno bai musika entzuten gendu, baina gaur egun gaina gaztetxuak ematu irudi gabe musika ezin duela, entzun, eta? Bai. Eta gaupena izan dugu, justo 3 kanta hauek, 3 dauke bideoklip bat, eta igual azken bideoklipa ze mondotzagu taldien izenari irudiza eta eskafandraren iruditegi hori erabili dugu, eta bueno. Eta zein dia beste bilak, zein indituzu, Azken oroigarria eta arrakasta. Arrakasta? 3 kantu. Ze, entzungo dugu bat eta ikusiko dugu deno jakiteko nondino ebiltze zaten? Arrakasta? Dale. Venga, arrakasta ikusiko ju. Betikotasun totemikoa, gezertasunaren prezioa, espero duten bufoia mozorroak azala odezia eduta, uda zure kaiola. Txalota laiken jonkia, arrakasta hela hospia, mitoa eta parodia berizten dituen lerro finean, horrekaria. Erritmo eharra ez da, Korputa dantza garteko jetakua. Matxosua. Zezategu abestiak zehazki letran? Bueno, letrea pizkatxu bat, hausnarketa batzuk, arrakastiari buruz, ez? Bueno, bai personalak edo, bueno, azkanin norberak etxen daben, esotena. Hausnarketa batzut dira, zelan arrakastia, bueno, entzun eta... Eta goxatu. Eta, adibidez, kantu haue guztiak, nola, zenek moldatu ditu, zenek kudeatu ditu, nola indezu taldeko lanak? Nola sortu da talde berria guazteko eta behin? Prozesua, bueno... Bai, urte bete dogoiaz ja honeaz martxan. Josebak kanta batzuk eukasan berak sortuta eta akustikuan zirin, formatu akustikuan hasiera baten. Eta, bueno, nire eskatu ez laguntzia, hori produktore bezala edo, hori pixkat janzteko eta forma emoteko kantuari. Eta orduan berak bidali eustasan kantuak gordin, akustikuan gitarra eta ahotsa, eta bizon artean jungara moldatzen ikusten ze soinu nahi dugu. Asko mareatuik, nola juntzeatela nire. Ez pentsa, Ez dikutzi gauza eskaldatzen. Bizo gara oso... Exigentia, oso izkiosua, bordu ondo. Biar da, bai. Igual, niri asan abia puntu bat, ideas de bombero, niri naiz musikariza, eta pixkat idea horrek aterri zaten, laguntzia berneban. Hau bakarrik izin ja aurrera eta hor Jon Eban Ibanen atia, eta bizon artitxun gara, erabakizak hartzen, eta bar. Eta gara ja hortik, formazioa osotu dugu, eta talde bat osotu dugu, hori da. Una. Eta taldean, lehen esan duen bezala, batzuk gehiatu diala urperkaritza egiten, ez dakiz, ensaiatzen zan deula. Zeintzuk osatzen dezue taldea? Zenbat zaudete taldean? Momentuz, 5 pertsona gara. Betiko, rock talde bateko formazioa izango zan. Baterizan dago Maren, basuan Elena, gero Maider batu da teklauetan, eta gero ongo ginean, iban da neue gitxarrak eta hautza izango zen. Honen behitu, ezurra erdi-erdintzekak, orduan beti normalen pixka bazterretik anjun bergaitu, bestela arriskutsua izatek, eta bazterretik anjute gaitu genean, ni katxila mar, eta nik estropeatu dit. Normalititen bazterretik moztu, eta gero huelta gaintze ziot. Vale, baina lasai, ondo. Vale, azalak endu aurretik. Azalak endu aurretik, baina hola moztea, zera zurra hemen txesiok, eta gero hori harrapakatuko jok eskina, bale? Hau lauki txikitan itendek, eta ja jarriko jo, dado 8-tan dena, bai. Venga, hori ire kontu, eta hau paretik endukute. Eta, esan dezue, taldia inberria dala, guain ja urte bete, baina diska guantxe labian daola sartuta, 3 kanta egin dituzue, zenbat kantu topatuko ditugu diska osua da honian prest? Momentuz, aurre ikusitza dago, 10 bat izango dizela, baina azkanean gu isilpian geldirik ez gauz, eta, ensaiuak partekatzen eta horraz batera, ideia barzia bezortzen doz, eta
Baina, bueno, diski 10 izango da, baina hor badaoz labian beste... Igual 11 12, Igual propina, bai. baina behatzi baino errexo 12. Bai, Vale. Eta kantuak gutxi gobera entzun di jaunan antzekotasun asko eukiko je, o kantu batetik beste asko aldatzen dek, edo... Bai, badaoz, rollo desberdinak. Nik uste, igual orokorrian kontzeptu bezala indie pop, indie rock izango esan, referentziak izan dira, adibidez entzun dugun kantu honetan, badauko, antzasko dauko Strokesen kanta batena. Eta pizkat horrek izan dira gure referentziak indie rockeko taldiak. Bai, azkani 80garren hamarkada, normo bitezan, pizkat, bai, indie rock, pop, oza, komplejo gari nahi genduan egin, bai, oza, sorkuntza aldetik igual bai, nire kasuan, makonak igual bai zala genero, edo, bueno, celtiar, folk rock horretatik, pizkate, iesei nahi jan edo, poperak ez urreratzeko edo, egitasmo hau sortu. Ondo. Eta hau zer dela, eta heldu egiten nahi zate, o zuen ez edo nolatan eman diozu kutsu hau gain? Bueno, kutsua, bai, heldu ez dakiz, baina urtiak aurrera doiaz, musikia entzuten jarraitzen dugu zorionez, eta guztua beti ondira hor, eta kasu honetan, sorkuntzia hortik bideratzea pentsa du. Gustatzen jakun beste genero batzut dira eta talde batzut dira. Eta izu makonakin etorri zinen aurrekoan hori, aparkauta dao, martxan dao, edo nola dao? Bai, momentuz, paroitxu baten gaoz, horre 2023ko azkanean biria bukatu genduan, eta horre erabaki gendun, momentua zala, atxeden aldi bat hartzeko 12 urte eta gero, atxeden alditxu. 12 urteia, Bai. Errez esateitu, baina askar pasatitu gehore bai, Bai, askar, tartian badoz, kilometro asko, kontzertu asko, ensaio asko, barre asko, asarre asko... Danetik gan, ez da? Azkenean talde bat ondo ematia hori, famili bat ematia, matrimonio bat ematia bezala, ez da? Bai, azkani zupu iban. Segun zen bazarien, igual gatxau, bider bost, edo bider zeia izan alda. Bikote asko, ez da? Ona. Bueno, hemen asko aurratu dugu, indeu daria, hau txikitu, hori labien sartu dugu, eta zu, Iban, lebai eskuartian bakatzu zerbait, o aparkatuta gazu, o... Ezken musikariak beti nola inbeste gauzak inbatea egitze zaten, eta ibili bihar dan, ez da? Bai, saltza askotan sartu eta ibiltzen az normalian, da... Bueno, asunto eskafandraz behazin nintzen estudio txiki bat montadot eta produkzioak egiten eta holan, orduan banabil proiektu ezberdinetan, hor eskua hartuta. Raimundo Elkanasteron bebai, ibilinaz jotzen aurreko udan egin genuen gira luze bat, eta horrein pizkak geldituta gabiz bebai. Hor bai zatela jende desente, ez da? Bai, esteratuki gainean 12. 12, gainean. Atzian beste hainbeste, o zenba jende? Gainean, 12, 12 musikari. Baina gero teknikarik, o bestiak, eta aparte jende gehiago biliko, bai, ez da? Ondo. Hemen, ospina botako dugu pixkat, Hola, txorrota behar bat, bixi puntuare bai emateko, gozotasunare bai estilakin, baina azkenia marmela da, ez nahi izatea oso empalagozu esatean, bixi puntu hori ukitzea, ospinak emateio eta oso ondo gelditzea. Ospina eta estila, ez? Bai, ospina eta estila, bai, kontraktia. Askotan, behitu, gun mermela dai, beti botatzen jo limoi pixkat, Gainea azio zitriko ematen dio eta konservazioako ona da. Eta ospinakin berdina gertatzea. Eta gainea, hori da, oso ondo di, joaz, ematu goztra, ospina eta estila, bai. Baina, saltza barroakoak, ospina, estila, tipula, danetik zekak. Eta azkenian, banazketa horiek ematele, hola, sustantzia erra. Bueno, hemen indeuna da, lehendabizuko urratzak eman, hau gehatuko hau jaten, da izkin hauen jaten ebai, hori bakazu ez urratuta jatea aprobetsatzeko pixka bazioketa, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo geha, bale? Jungo geha zutarri jatetxera, eta ikusiko zuze gauza, eharra prestatu iguen. Eharra itxura dakana, guazen ikustea. Eguerdion, ni Oiana naiz, gaur basaurin gaude, ongi etorri zutarri jatetxera. Hasi ginen taberna moduan, lan egiten, hasi ginen behin jaietan, korrika egun baten, taloak egiten, eta horren inguruan hasi ginen lan egiten, pentsatu ginen elkarte kultural bat egitea, eta aldaketa egitea tabernan jatetxea bilakatuz. Batez ere gure kultura maite dugulako pilo bat, eta hemen ederto jaten da. Orduan,
modu oso ona iruditu zitzaigun jatetxe bat sortzea eta aurrera eramatea proiektu hori. Berez, taldea nahiko handia da, eta juten gara bai azoketan jarraitzen dugu taloak egiten, eta artoaren inguruan lan eginez, hasi ginen menu batzuk prestatzen eta jaten ematen. Duela urte asko, badela hau zutarri, geu hemen egon aurretik, baina guretzako gure kultura, gure zutarria denez, gure kultura, janaria, hizkuntza, portxo bat orokorrean, uste izan genuen izen hori aproposa zela eta geure ganatu genuen. Zutarri, basauri erdi-aldean. Metrotik, 300 metrotara, oinez errez etorri daiteke. Eskaintzen duguna, bertako janaria da, saiatzen gara bertako gastronomia erabiltzen edo bertako jateko modua, baina bueltatxu bat emonda. Uste dugu gaur egun janariaz disfrutatu behar dela bebai, ez da bakarrik oseak entzea. Orduan sortu ginen gure menua, eguneko menua, desberdina izeten da, beti oinarritzen da, hemen jaten dugun moduko eran, baina saiatzen gara bueltatxu bat emoten. Jatetxe moduan irekitzerakoan, pentsatu ginen, diseinuari ere buelta bat eman behar zitzaiola, orduan apurtxo bat gure nortasuna erakusteko edo. Horregatik, egin genuen modu apur bat alde batetik gaurkotasuna eukin dezan, grafitiekin margostuta dago, dana espraia da. Baina, gure tradizio parte hori mantentzeko, irudiak dira gureak. Ezagutzen duzu zutarri, ongi etorri, eta orain Fernanekin joango gara errezeta bat prestatzen. Bueno, hemen gauz, Fernanekin, gure sukaldariarekin, egingo dugu ahate izter konfitatua, baina gure erara. Horretarako, lehenengo egingo duguna izango da, ahateari koipea eta zurra kendu eta desmigatu. Ezurrekin eta koipearekin egiten da krujiente bat. Ezurrekin egosi egiten dugu ardo baltzarekin, ron eta naranjarekin demiglas bat ateratzeko. Hemen egiten dugun sukaldaritza da, etxekoa, betikoa, baina bueltatxu bat emonez. Berezitasun apurtxo bat, eukin behar daue bai, jentea erakartzeko edo gustora egoteko. Guarniziorako erabiliko dugu alde batetik madaria ardo beltzean sukaldatuta 2 modutara egosita. Eta beste alde batetik madaria kurriarekin eginda, 2 makatz desberdinetatik atera ditugu 2 saltza desberdin. Asalaz gain, erabiliko dugu atarendako bebai, foa pitintxu bet, eta gure aria artoa denez, artoa ere, hemen txokin dugu. Oso garrantzitsua da guretzako, produktu ekologikoak, kilometro zero erabiltzea, guk ez duguna ekoizten, bertako nekazariei edo abeltzainei eskatzea, baita ere gluten bako janaria, gauza veganoak, gure plater veganoen artean, badaukagu hamburguesa bat itzela dena. Horretaz gain, reposteria kontuan ere, gazta tarta ederra egiten du, kalabaza membrillo batekin. Orain, badugu ahate lingoteak eta foa eginda, geratzen zaigun gauza bakarra da, azala hartu, krujente hori emateko sartaginetik pasatu, eta gero saltzekin enplatatu. Bueno, Joseba, hemen dozu, maitasun handiz prestatu dugun platerrau, hemen geratzen gara gu, Basaurin, Zutarri jatetxean. Agur! Agur! Hau pabikote eta gora indezuen plater hori. Ai, ama, ze itxura, Horrela jarraitu, goxatzen eta goxatu arazten. Eta guk gurian jarraituko du. Marmelada martxan dakau, gioi segituan ningo du martxa batian, labiare ikusi zuen martxan dako la patata eta udarekin. Inbiar deuna da, guain indetena erreportea ikusten egin ere, buelta pixkat eman. Tak. Vale? Eta gero ere bai hemendikan 10 minutuare, trak beste buelta bat emango dana ondo iteko, alde guztitatikan, eta hola bota dugun gatza eta piperra eta gurina, dena ondo naztuta goteko. Hau junbergea, adi, Gehiagin lehortzen juten bada, alde urpiskat bota, bale? Baina ingo duguna da, zua jetxi, ez peatzeko. Eta ingo duguna da, ospinetakoa prestatzen jungo geha. Baitu, mango izuet hemen, ontzi bat, bitako bat, jungoa, errukulau, labanakin txiki-txiki mozten, dena txiki-txiki ingo deu, bertara botatzeko, eta beste alde, beste bat hemen, ateko jola birrindura, asala atea,
honekin, eta gero zukua ere bai, bale? Vale. Nahi zuen bezala moldatu, eta gero tipulina moztuko dugu, eta berra, ni jugunez tipulina mozten gaina. Vale. Eta iruron artean ningo. Birrindura ona? Bai, birrindura horrea, Zukuarekin zukuare batera, bai, dena batera. bai, zu botatzen honego, eta zu pikatzen jun, eta dana pikatuta kasunien dena. A ber, asko ingo deu, mermelade asko ingo deu, oza, plateran pixkat erabiliko deu, baina etxian itean zunien, gutxi hoin, edo askontzako egin bezala. Bueno, eta guk taldi berian jarraitu behar dugu itzeiten, bale? Neharrikin barik, Neharrikin barik. Neharrikin gabea, espero jet. Beta horrekoa jarriko eskiat igual, ez da? Buseokoak, zuek, adibidez, eskafran da, guain esan dezuela buseoko beta horrekoana. Nondik ganatea zuen hitzoriz? Nolatan jarri diozuela izen hori taldiai? Nire kasuan, nahi neman, itxasuaz relazio hori mantentzen jarraitzu, baina era berian, beste iruditeri bat euki, igual pixkat urazpikua edo. Digamos, igual itxasontzitzi pasagarila, urazpira edo, ez? Eta horrek suposatzen da, imaginario bat, estetika bat, eta, hortik tiratu nahi neban pixkatxu. Eta pentsatenan eskafandra, esaten zaila da. Bai, eskafranda, eskafrandi, bai, errenun jarri neolakotan kostat, eskafandra, dra bukaeran. Bai. Eskatalde bat, etxea pentsaten hau ginen, izen horreaz, baina azkenean. Vale. Nik uste, bai, letra aldetik eta igual, ilunao da, kontzeptua, igual makonak enetzen zen. Bai, makonak igual zan gehiago, egoztei paslan esan, zuzen hau, igual festara bideratu eta bai, eta hone, beste estiloa, beste rollo batera doia, pixkate igual introspektiboa, iuntxua, eta pixkat hortik, bai. Eta zesan behar nizuen, zuek, urpekaritzako gauzak egiten dituzue, urazpian asko bizte zeate, edo... Bueno, noizian behin, baina ez gara espertuak, Ez gara espertuak. Keia saltzen gatoz. Eta, baina indezu buseo noiz bait, edo arrantza urpeko arrantza, edo... Nik inoiz bez. Zuk ez? Nik zeo zerren jo, baina nahi xamen esperto betiko bautizu izaten dana, eta... Vale, bautizo, anik hori indazekate bai. Bautizo hori nirean, bai, bi aldiz indazekat. Bat inun Katalunian, eta beste bat Mexikon, bai. Oporretan da bakizu, bakizu puzetzen, bai. Lehen aldia bautizo. Bai, bautizo bat iten dezu. Bombonarekin lehen aldia. Bombonakin, da bakarrik jertzezea 8 bat metro, eta beti gidari batekin, eta bai. Dana egote edo nahikua, edo txikinago edo... Dana txikitu, bai. Truko bat emango jatondo beto txikituko. Inbelekenak, peskia iten bezala, azteken nian borobiltxo bat iten deko horrela, txiki, bale? Oire kontu, eta horrei zuku atea, betu, hemen daka, sumerua. Atea zukua, erriti moztu, hau kenduko jaten mendikan, eta haure bai paretik fuera. Eta abestiak adibidez, abestiak lehenu entzun deuna, beste irurakin eta gainuntze guztikin lotura dakae, edo guztiz desberdinak dira. Estilua. Bai. Musika aldetik, bai, letra aldetik, igual tonua esan duguna hori, dira pizkat iluna, ez da, introspektibo, barrura begira, pizkat, alde hori atara osula gaizoan ikuste honik perzibidu gotena, behintzat. Bai, letra aldetik zeinutxoak, eta elkarren artean, batzuk igual zuzena bat ira, bestiak igual metaforikoak edo, baina nik uste badago horre ari bat edo esan daigun, ez? Amarra bestizetan badago ari bat. Eta ze izaten da, beti zeo zerre indikatzeko, edo amodioskua, danetik antopatuko dugu, edo... Ba, nik uste dut danetik eta hola, ez? Osa, egitza da realidaten bizi gaila, eta nahi dugu erabili bai eskafandra, ez da izan, esan. Realidade hobetzeko, salatzeko, bai barrura begira eta bai kanpora begira. Musikeru hori da, kaso zuek zuen letrai jartzen zuen, zuen kutxo jartzen zuen, baina bakutxak ero bere bidia topatzeik hori entzuten, ez da? Piskat identifikatua sentitzeko, ez da ginoa juteko, edo... Bai, nik hor baukat kontra esan bat, gustatzen jat bebai, ez da entzulien gan iztia bebai interpretazio... Igual zozen nahi dozu erakutzi, baina baiek beste erabat hartzen du igual. Baina gero nik uste dut bebai garrantzitsu dala momentu batzuetan, zuzena izatia. Argita garbi esan. Zuzen esan, eta ese hotia inungo tarterik dudarako. Ados. Bueno, hor guain, elkartu, hoi barroa, zukuare bai barroa, eta olilua eta gatza ere bai. Hemen, olilua, gatza... Barrura? Bai, dena barrura. Dena barrua sartuko deu, olillo eta gatxa jarriko deu. Bueno, eta hor, adibidez, kolaborazioak eta izan dira, gaur egun artistak asko kolaboratzen dezuela, bai batzukin, bestiakin, ez dakit... Bai, lehengo singela atara genduna Gernikako Mikosis taldeko Karlak. Ikatxu gundu bagola, venga, bai eta
Eta hori, uste hori dela bakarra, ez? Momentuz, bai, Karla Mikosis taldeko basujol eta bezlarizak parte kolaboraban. Bai. Eta, bueno, momentuz aditzera emon ezin beste kolaborazio batzuk bada osbidian. Sí. Sekretu. Eta, kontzertu aldetikan, hain berriak izan da, zeo lotu ezue? Zeratik, ez erresa izan ber gaur egun gainea hainbeste musikoran, beste talde eta zeo lotzia, ez da? Bai, eskaintza zabala dago, ez? Euskal Herrian, da... Hori oso ona da, baina, talde hasibarri batentzat egia dago, bueno. Zela nazten garin, gure ideia da, udan kontzertu gutxi batzuk egitea arrankateko, eta talde bizimodua eta eitzeko bai, ze honart igual batez bebizok ibili gara, eta jaz hasi gara bizkaten saioak eta hori dana, baina udan pare bat kontzertu daukauz momentuz lotuta, gainak 14 mendabian, eta ustaiak bi Amoroton. Eta gero gehiago egongo dira, eta sarietan eta adibasa hoze horre ipiniko hu. Bekain sarietan nola topatuko dugu? @eskafandra Instagrama daukagu, eta listo. Instagrama daukagu, gero YouTubeen bideoak, eta momentu zolangoz mugitzen asuntua. Gutxinaka eta... Txuri eta txarra eta ondo zanpatuz, ez da? Bai, daiago guaz pixkatxu bat asaleratzeko, zuzenian isilpeko lan guzti hori bai, eta gogotzu. Karo, zeratik alnabertzakoi urte bete guala nian. Bestia guen azituken saiatzen, baina ikaspaldetik dazkak idatzita, ez da? Idea buruan, bai. Ja, atarateko gogoan, bai. Batzuk. Eta, lehendabiziko kontzertu esan dizu, 14an? Bai, mendabian. Bueno, lehendabiziko kontzertua... Gaur. Premisian. Vale. Eta, kontzertu hortako, bueno, oituta zaudetezue kolta gainean igotzen, baino talde berria, kantu berria, diska berria, txitxarek dantzan garriko ituko horrez, da? Beti, naiz eta urtiak ere ibili eszenario ganean, ni behintzat beti daukat azken momentuko nervizo hori, da uste otona bebadala, laguntzotu erneoten da serizo hartzen, momentua. Igual goiza, baina iristen azte, ordua etortzen azte, eta nia. Gero gehiago gozatzen da, ez nervio puntu hori da, gero bukatzen zu da. Nik uste kasu honetan pixkataratago badila, ez? Azkarin talde barreza, zelan erantzungo jentiak, zer espero, zu burundako azun espektatibak, gero realiadize topako zuen, eta bueno. Seguru ondo, nik seguru nitxo, gaina... Etxea teatro hasitako musikerua, zo esperientzia bakazue, eta entzun diatena entzun da, earki pasako kontzertua juteanak. Eta, geho, hori bai entzungo deu premisian aurrek abestitxo bat, osea, que ja, barneratzen hasiko zaigu, barneratzen. Bueno, bikote, hementxe, geho botatzeko espinetakoa, listo dakau. Geho inberduna gaztain berakin asketatxo bat oso simplia, olilua eta gatza eta piperrakin bakarrikan. Hau ikusi zu, hain naiz pixkat, gaina mardula zehon. Eta erra da, eta xamurtzen nahi da. Ia indak hau hemen marmela da. Eta labian dazkau patatak eta... Beitu, guain izango zu, beste bueltatxo bat emango jut, lehen eman dioten bezala. Hartuko eta hemen hau ontzitsua, trapotxua, ondo kiribildu. Hau garrantzitsua izatea ondo kiribiltzia bestela erritezeko. Orduan, hartzen dugu gola. Txak, iten diona da hartu, eta lehen eman dio bueltatxo bat, guain beste bat emate jot. Beste bueltatxo bat horrela, eta berriro labea, azkenengo 5 minutuak, 5-8 minutu, eta inda da gau. Venga, hau sartu labian, eta jungo gea beste reporte bat ikustea, bale, bikote? Oso ondo. Jungo gea Gorbeia Lorezaintzara, eta handao Loli, gure zain, beti bezala bulu berrari. Guantxe arte. Eguardion Joseba, eguardion zure talde guztiari, eta nola ez gure ikusentzule guzti hori. Loli zein naiz, eta gaurkoan berriro Gorbeia Lorezaintza zentroan gaude. Ekainan gaude, ekainan udari begira zer dugu gustokoa, freskotasuna. Adibidez, gure zitrikoak ezagutuko ditugu, zitriko beresi batzuk, eta nola ez tomatiak gure-guriak ditugu baitare, eta gaurkoan variedade mordo bat ezagutuko ditugu. Asi eske, guazen astera. Zitrikoak, gaurkoan irrikitan nago zitrikoak erakusteko.
Begira, ezagutzen ditugu naranjak eta limoiak, betikoak hoiek ezagutzen ditugu, baina gaur den egunean merkatuan variedade berexiak badaude. Adibidez, dakagu konkuat da alako mandarinan gisako bat, eta jateko modua da dagoen bezala. Txuritzen baldugu, axala hori kendutzen badiogu oso garratza da. Baina berez osorik jaten da zergatik zirik. Axala hori oso gozoa da eta barruan oso garratza da. Orduan, koxka egitera, egia esan berexia da eta politia da. Variedade hauek beuden jatorria Asian dakate. Baina adibidez kalamondinoa hori berexiki Txina eta Filipinatik dator. Kalamondinoa zer da? Azkenean da alako mandarina bat edo txiki-txikia da. Eta begira, asko ematen du. Oso politia da, oraindikan berdantxan da, baina gero hori-horia jartzen da. Ez laranja, baizik eta horilla. Oso politia da baita ere. Zer gehiago ditugu? Limak, baina begira, adibidez hau da, lima variedade bat, variedade berexia da zergaitik, zertikan, orain arte zitriko landariak beti lurrian egin ditugu. Esan nahi dut jardinetan, edo terrenuan, edo baratzan, baino lurrian. Baina, gaur den egunean, badaude variedade batzuk ongi loratzen direnak, eta fruta ongi ematen dutenak, baino tiestotan egiten aldire, terrazako zitrikoak edo deitzen diogu. Bai kalamondinoak, bai limak, bai limoiak, variedade asko daude. Adibidez, begira, ze limoi puska ze politia den, baino landari hau besterikan gabe tiesto koskor batian, eguzkitan, ur gutxikin, eta izan behar du lurra, ongi drenatzen duena, esan nahi dut. Ura bota eta ura hori ez lur barruan gelditzeko, atera egin behar du. Hortarako zer egiten diogu, lurrari ondarra edo area hori nahastu behar zaio, eta ja bukatzeko esango dizuet, halako ongarri berexi bataka. Guk adibidez beti bezala organikoak erabiltzen ditugu, baina zergaitikan nahi dugu hau? Begira, hau da ongarri bat potasio asko dakana. Potasio horrek laguntzen dio landariari ongi loratzen. Eta azkenean zitrikoak ere dire dozein beste fruta landare bat bezala, bai gereziak, bai sagarrak, lortu behar dugu ongarrian bidez ongi loratzea, zertik ongi loratzen bada landaria, fruta ere ederragoa da, politiagoa da eta goxoagoa da. Orduan, erresa. Ura ez gehiegi, lurra ondar pixka batekin ura ateratzeko, eta bere ongarri berexiakin, egia esan erresa da, etxian baratzan non sartzen ditugun, eguzkitan, pentsatuz non egiten diren olako zitrikoak, toki lehorra eta eguzkitzutan egiten diren. Eta zitrikoak ezagutu ditugu, eta orain tomateak ezagutuko ditugu. Adibidez, jak tomatea hemen makie dugu pila bat. Ongi egiten da, politia da eta tomatea. Ez da hundigila, baina goxua da. Politia irati tomatea, nola ez, hemengoa baitare, tomatea roxa baitare, eta gure kutxunena Aretxabaletako tomatea. Iaz, tomaterik baloratuena edo izan zen estatu mailan, eta egia da, oso tomate goxoa da, guria da, hurbilekoa da, zer gehiago nahi dugu. Hemendikan, baratzera goaz. Gaurkoan onaraino iritsi gara. Zitrikoak ikusi ditugu, tomateak ezagutu ditugu, eta ni nere etxeko baratzean sartuko dut nola ez Aretxabaletako tomate hau. Eta zueri urrengo batian erakutsiko dizuet hiri baratza polit eta goxo bat nola egiten den. Mila esker eta urrengo arte. Agur! Hau paloli eta gora zure aholkuak eta gora landare, tomate, belar eta gauza guztik egia esan, Zegona dan, aditu batek esplikatzen gizunean gauzak eta gero aurrenengoan ateatzen dira, ia beti, baino, aritu inbiardare bai, eta bestela batakin nahi galdetu eta ikasi. Eskerrik asko Loli eta urenare zure saiongo gea. Hemen inbiardeuna da gauza gutxi gehatzen zaigu, hemen behitu gola ibili naiz ni, eta inberdeuna da gaztanbera hori goxatu, eta hau pixka ligature, bai, betu. Hemen, bota dugu olioa, bota dugu ospina, bota dugu gatza, ospina ez dugu bota, olioa, tipulina, eta jungo aizula, vuelta, eta ligatuitek. Hau askotan itetena nik adibes, etxian iten baetola, ospinetako bat, sartzen pote baten, pote itxi baten, da, meneo baten mateo, eta gero ligatuitea. Hori inberdekenak pixka ligatu. Eta goiarakin berren, betu, hau emango ditu.
eta hola pixka ligatu, eta hola koloriare txuritu ingo pixkat, eta txukuno geldituko. Vale, hori alde batetik. Eta beste alde batetik, esan deuna, gaztan berana, ingo zu bertara bota, emango izut beste barillatxua, eta horri botako jozuna oleilua, gatza, eta piperra, vale? Vale. Venga, bota dena. Hola, goneaz. Bai, bertara, honekin, goiara bat emango izu bestela. Bueno, horrekin moldatuko baiz. Nahiko xamurra da ota, hoi garbitzea jarriko deu, eta listo. Eta labian da gaunare, inda dago, 5 minutu hauetan ininda. A ber, behitu gola emango jot, beste meneito bat, espea eta gelditzeko batez, behitu zeitxura gana honek, launak. Oh, eta ez dakizu ez zeusei botatzeun. Ze gauza ona. Bueno, sartuko dugu hau labian, eta inbiarretena da, bularrai, koipe pixka kendu, prejitu esan duen bezala, aurrena koipian aldetikan, gero guelta eman, eta gero txilerrezko papelian sartu, odolak eta hor botatzeko. Zema bota bihotzat? Txorro eta bat, Bota jo pixkat, dena ligatu, eta gero beste barri pixkat. Oite garrazoia. Ode, mentzizkagoan bila, baritekin lan, hola guztazite. Bueno, eta bikote, beti galdetzeten men musikeroi, ez da? Hau zuen ogibidea alda. Musika mundua zuk uste baiet, ez da? Nire kasuan, a ber, nik... Taldia ez, bai, baina... Nik ikasi neban musika, konservatorioa, jazz, eta movida dana. Bai. Sukalde programetan gaina jartzen zu hor de fondo jazz eta, ez? Vale. Eta hoi nabil irakasle. Bueno, hori pare bat taldetan jotzen eta horrela, eta da gero irakasle, musikako irakasle DBH-en. Vale, DBH-en, ona. Lekaitxoan bertan, o? Keba, Nafarroan bizinaz, ni Iruñan bizinaz, da agoitzen da olanean. Vale, ona. Eta, Jose, zein dekire hogi bidia? Ni fabrika baten etxeo biharra. Vale. Eta musika, hobi edo ez da izan esan. Ez daugat, ez dugu aspiraten horti bizitzia. Momentuz fabrikatik, fabrikan zeiten den, fabrikakan gauza asko iten dira da. Bai, diseina, marraztu, ez da, pixkatxo. Bai, osea, ofizinako lan aitek. Bai. Vale. Danetik enbidatu. Diseinatzaileanak, vale. Bueno, eta, adibidez, egun libretan, eta zeiten dezu, a ver. Itxasuan. Gentiak esaten hau, joske, esara topikazo, tío. Itxasizona. Eta ze guztat zaize, surfa, arrantza, belauntzi, urpeko arraze. Bere sasoian arraunean urte pilo bat, gero egiritzen du itxasuan, belakin behitzen gara, danetik pizkatxo. Ez nahu erun ondik. Ez? Itxasora, pendiente haukau hori. Biodramina pilo bat emon da, Vale. Eta, ikze guteiz gehiago mendialdea, o... Bai. Itxasua faltan botatzen degan bizita, o ze? Bai, botatu faltan, bai. Ez da? Ez daukatu, lehen gaztetan surf etxene ban, baina aspaldia ez, txikitxako jobiza. Eta bai, egitezan botatzen da faltan itxasua... Hori, bueltatzia, kostara, eta hor paseo bat emotia lekitxotik, herri politxaukau baita, eskertzen da. Bueno, eta jarna aldetikan, zer da, zein dia zuen errez eta erreginako, ze prestatzen dezu etxian, zoze berezien biardanian edo. Hone izan du lau errez eta dazkala. Ba, Iban epaki, imitaten aguazutan etxera. Ensalada pa comer, ensalada pa cenar. Bueno, bila da. Baina, ensalada pastanak, arrozana, hola, berezia. Bariagoak, baina. Ona. Eta guk etxian txikina eta oso, orduan saiatzen gara danetik emoten, danetik etxe, baina gero betikoa funtzionatzen dago. Bai, no? Azkanean txikina... Baina, sozidadea jungo, zeate, gainean legeition da gazuen sozidadea, itxasoa, zer amatezu sozidadea prestatzeko? Bueno, sasoia tokatzen dena. Bat ematek animaten danin, marisko pixkat, edo sasoian danin, atuna eruten dugu, edo... Arrapatatuako aige bai, arrapatatukoa... Bueno, nire kasut gitxi urteteo, baina, bueno, ingurun baukatzen tia... Berdele bat arrapatuko egutxein. Bai, zeo zer bai, ontxe, bai. Ondo, nik oztezka lagunak, lekeitxiarrak, loizatetarrak, pasteleruak. Bai. Eta guen berotuta zeudek, txalupa batekin da, nibiltzeitu tximinoitak, nola esatezen? Tximinotan, da, lupitan, da, nibiltzeitu. Gora intziak emendikan, da, bezarka dat. Famili guztit jai. Bai, behaiek asko, erakutsi ziren nahi pastelak egiten da, juten itzan area. Bai. Artista dia, helatuak egiten, pastelak egiten, bolioak egiten, dana egiten ona. Bueno, oso langilea dira eta. Lekeitxiarrak kastadak azu, Bueno. Ez alde gala. Bai, gero esaten da hori gaila, arru gaila. Kastazio. Eta musika munduan, bai, ez da, musika munduan Bai, beti onda taldere bat, generazio desberdinetan, ez? Beti onda urten dan talde bat kanpora, on gaztiak badabiz, lau sorti, bi sorti zero, bere gara izan malkonak, txapelpunk, etzaiak, lehenao, bueno.
Bai. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein, eta irrikitan gaude, zuei entzuteko. Hemen, krematxua, inda. Marmelada, inda. Honeire, betuzak, ikusale koloria nola. Ligatzen hona, ligatzen hona. Ligatu, Hau, listo? Ingotena dago, alde hontatik markatu, listo? Bestetik eba emango eskot beste 2 minutu, eta garrantzitsua da, gero, bakizue, txiliarrezko papelan jarri, berua barraino juteko eta odole llegateatzeko. Ordu, guain, hartu gitarrak eta historik, eta martxan jarriko gara. Irrikitan gaude, entuteko. Zea besti botako zue? Taldeari xena moto, zona, eskafandra... Ba, ezin hobe, ditu nire aure atein goit. Esan dugu, gaur lehenengo kontzertu da. Lehenengo kontzertu, primizia, Zukal Herrian, Ona, estreno. Desagertzeko mila aitzaki eta ondorago, banoa ondorago, inoiz baino ondorago, gune abisaleraino eta ondorago, banoa ondorago, inoiz baino ondorago, gune abisaleraino. Zoriontsu izan behar honen kondena, nire momentu honenean nagoela, suposatzen da nola litekeari manegarrez izatea. Ametxarrotzen gatik dena eman ta jeitsi naiz, gune abisalera. Sorlekuan berun horren pisua, autodestrukzioa, ilunpean erbesteratua, eta ura sartzen, badoa ura sartzen, beste behin ura sartzen, tontzia ondoratzen, eta ura sartzen, badoa ura sartzen, beste behin ura sartzen, tontzia ondoratzen. Zoriontsu izan behar honen kondena, nire momentu honenean nagoela, suposatzen da nola litekeari manegarrez izatea. Ametxarrotzen gatik dena eman ta jeitsi naiz, gune abisalera. Etengabe hazinai hau urteratu, azalera igotzean zain zaudezu. Zoriontsu izan behar honen kondena, nire momentu honenean nagoela, suposatzen da nola litekeari manegarrez izatea. Ametxarrotzen gatik dena eman ta jeitsi naiz, gune abisalera. Ai, ama, bikote, benetan, eundoko girua garte zuela. Eskerrik asko, ikusi, olio ipurdiatana. Eskerrik asko. Zeuri. Hore bat.
Epa. Urrenare etorri, Bai, urrengun etorriko gara diskuaz, da eskuan emoteko gai garen. Bikain, irrikitan neongo beha zai. Hemen da gazue gaurko, nola guan leketxerrez? Baitxia. Baitxia. Goxatuko dugu antxe hau, gaur egun ikusten, da mil esker benetan etortzeatikan. Eurre. Agur. Bueno, agur.